Zelan egiten da taloa? Bueno, talo, neperen dut hori fazila. Zelan egiten da? Koiu laua salabara baten, urune, eta koiua jarra baten ure, eta bota gazaputxu, gia uredunak gio, ekitxu uredunak itxio, eta ana ina mazia, eta gero lan apurbeti ina igurdi, pelotatxueten moduen ebitzen, eta jazta, anitzia putxueten. Gero jo. Gero jo. Eta gero, talo burnire? Bai, hori talo burnire. Eta hori da, bai, ez da? Bai. Eta gero beko zuen, eta han beko zuen emineta, trebe egimetzezan, zubi, trebera bat iru zerbeko zena, iru hanka. Hanka, eta emine zubitzen daleko. Eta gero, talo burnila ari gandia, egun buelte eta... Hori da. Batzitxustetzen. Hori da. Hori zen duen, hori. Hori zen berriz zen, ez da? Batzitu barik.